garbi, oso garbi esan behar duguna da, hemendik, herri bat dagoela, bere erabaki guztien jabe izan nahi duela, eta hauteskunde hauetan, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroa, alegia, Hego Euskal Herriko herrialde guztiak ordezkatzen dituen zerrenda bakarra izango dela. Esan beharrik ez dago, baina esan egingo dut, Euskal Herria bildu da zerrenda hori, badakizuezuek ere zein den. Herri honen erabakien defentsa, bere osotasunean egingo duen aukera bakarra. Abenduaren 20an, Euskal Herritarrok bi aukera izango ditugu. Ezinezkoa den erreformarena, beste guztiek modu batera eta bestera defendatzen dutena, edo haustura demokratikoarena, Euskal Herria bilduk baino defendatzen ez duena.